Ongi etorri IKD Gazteko beste bideo batera. Bideo honetan urteetan zehar proiektuan parte hartu duten eragile sozialak ezagutzeko aukera izango duzu. Zure interesekoa bada, proiektuaren parte izateko argibideak eskainiko zaizkizu. IKD Gazten parte hartu duten eragile sozialak Gipuzkoako lan esparru ezberdin askotarikoak izan dira. Hala nola, EITB, EMAUS, EHUko iraunkortasun zuzendaritza, Gureak, proiektuak 5 urte daramatza martxan eta hauetaz gain beste eragile sozial askok parte hartu izan dute. Adibidez, IKD Gazte 2017ko moduluan Goiener kooperatibak argiaren faktura bat errazago nola ulertu erronka luzatu zuen. Ikasle talde transdisciplinarrak produktu modura bideo bat eskaini zuten faktura nola ulertu azaltzen zuena. Aurkeztutako eragile sozialak luzatzen dizkiguten erronkak errealak dira. Sumatutako behar batetik eratorritakoak eta 3 ezaugarri dituzte komunean. Kutsu soziala dute, talde transdisciplinarretan lantzeko egokiak dira eta 9 asteetan garatzeko aukera ematen dute. Eragile sozialak IKD Gazte proiektuko funtsezko ardatz bat dira. Ikasleria eta gizartearen arteko zubilanetan lagungarri izango dira. Ikasleriaren eta eragilearen artean sinergia positibo bat sortzeko aukera sustatzen du. Eta honela, produktu final berritzaile bat lortzen du. Moduluak 9 aste iraungo ditu, eta ikasleek talde transdisciplinarretan egingo dute lan, design thinking, ikasketa zerbitzua eta antzeko metodologiak erabiliz. Lehenengo saioa, eragile sozialak eta erronkak ezagutu. Bigarren saioa, lehenengo 2 prototipoak diseinatu. Hirugarren saioa, lehen kontrastea eragilearen etxean. Laugarren saioa, prototipoaren moldaketa. Bosgarren saioa, bigarren kontrastea. Seigarren saioa, azken prototipoaren eta zerbitzu egunaren prestakuntza. 7. saioa, zerbitzu eguna. 8. saioa, eta gero zer, formakuntza saioa eta proiektuaren ebaluazioa. 9. saioa, itxiera saioa eta proiektuen aurkezpena. Eta noiz behar zaitugu, lehen eta azken saioetan. Proiektuaren aurkezpena eta produktua jasotzeko. Eta 3., 5. saioetan, prototipoen kontrasteak egiteko. Eragileak proiektuarekiko konpromezu bat du, eragilearen eta ikaslegoaren hartu emana sustatzea. Ez da inongo ekarpen ekonomikorik egin beharko moduluan parte hartzeko. Ikusi duzutenez, parte hartzeak ekarpen interesgarriak egiten dizkie eragile sozial ezberdinei. Animatu zaitez proiektuaren parte izatera. Piztu IKD Gazte!